Gure ustetan nahiko agerikoa gertatzen ari dana da pandemiaren edapenari mugak jartzeko hartzen ari diren neurriak ez direna nahikoak eta are gutxiago ba ondorioz sortzen ari diren ba behar ekonomiko eta sozialei erantzuteko, ez? Ikusten ari garena da instituzioen aldetik neurriak ba, mugikortasuna mugatu edo harreman sozialak mugatzera bideratzen direla eta neurri hori ez gain, esan bezala, ez ditugulako neurri horiek ukatuko eta pandemiaren edapena mugatzeko ba, beharrezkoak direlako guk bai faltan botatzen duguna da bestelako neurri batzuen beharra, ez? Eta horretan jarri nahiko genuke gaurkoan arreta. Bost bloke nagusitan planteatzen ditugu gure proposamenak. Lehen puntuan jarri dugu zerbitzu publikoak indartzearen beharra eta lehentasunez osasungintza sistema publikoa indartzea, pandemiari aurre egiteko ezinbestekoa iruditzen zaigulako. Eta horretarako planteatzen duguna da osasun zentro eta baliabide pribatuen kontrola eskuratu behar duela sistema publikoak. Horrela iruditzen zaigulako, ba askoz bitarteko gehiago egongo liratekeela bai COVID-ari aurre egiteko, baina baita ere bestelako gaixotasunei aurre egiteko. Horrekin batera osasungintza indartzeko, ba bueno, aipatu izan ditugun neurriak, ez? Ratioako murriztea, kontratazio berriak egitea, neurri honekin ere posible izango litzake pandemiaren edapenari muga jartzeko bitarteko gehiago izatea, adibidez aztarnari gehiago kontratatzeko aukera izatea, CUO-e gehiago izatea, lehen harretan ematen ari den egoera hori gainditzea eta abar, ez? Eta horrekin batera ere, azken urteetako privatizazio politikarekin bukatu behar dela iruditzen zaigu eta inbertsio gehiago bideratu osasungintzara. Zerbitzu publikoen atalean ere hezkuntzarena jarri dugu eta hezkuntzari dagokionez esatea guk hezkuntza presentzialaren aldeko apustu argi bat egiten degula. Hezkuntza presentzialaren aldeko apustu horren arrazoien atzean dagoena da, lehenik eta behin arrazoi pedagogikoak egokiagoa iruditzen zaigulako gure seme-alaben hezkuntza horretan presentzialki jaso dezaten hezkuntza hori, baina baita ere iruditzen zaigu arrakala hizkuntzaren inguruan eman den arrakala hori gainditzeko egokiago dela eta baita ere arrakala sozial eta digitala ez areagotzeko ere. Horrekin batera hezkuntza, jarraitzen dugu ratio murrizketa bat aldarrikatzen eta 15eko kopuruan jarri izan den dugu guk zifra egoki bat eta baita ere inbertsio handiagoa eskatzen, ez? Beste bloke batean zaintzaren blokea sartu dugu. Zaintzaren blokean lehenik eta behin lehentasunezko iruditzen zaigu pertsona helduei ematen zaien arreta horretan aldaketak ezartzea. Eredu asistentzial horretan lehentasunezkoa da aldaketa batzuk ematea eta horretarako iruditzen zaigu edo planteatzen duguna da batzorde batzuk sortu beharko liratekeela. Batzorde horietan egon beharko lukete erabiltzaileak, residenteak esaten dana, senideak eta baita ere langileak. Eta batzorde horietan erabaki eta aztertu beharko litzateke zen olako prebentzio neurriak hartu behar diren adinekoen egoitzetan virusaren edapena mugatzeko eta altan neurrian eremu horiek blindatzeko, baina baita ere batzorde horietan aztertu beharko litzateke zen olako bizi baldintzak ezartzen diren. Ze ikusten ari garena da adinekoen artean kalte handia eragiten ari dela bakardadea eta dituzten bizi baldintza gogor horiek, ez? Eta horien inguruan askoz gehiago hitz egin beharko litzatekeela iruditzen zaigu eta neurri berriak hartu beharko liratekeela. Horrekin batera ere, beharrezkoa iruditzen zaigu, askotan esan dugun bezala, ratioak murriztea edo publifikazio prozesuak bultzatzea. Ingurukoen edo gertukoen zaintzari dagokionez, hemen ere utxune nabarmen bat badagoela salatzen dugu, eta proposatzen duguna da ordaindutako lizentziak edo baimenak ematea, gaixo dauden edo konfinatua dauden etxekoen zaintza horretarako, ez? Eta baimen ordainduekin batera malgutasuna edo bestelako neurri batzuk ere aztertu daitezke, eremu pribatuan, baita ere eremu publikoan,
baina gaur gaurkoz eta jakinda, ba, denbora baterako luzatuko den egoera baten aurrean gaudela, konpondu gabeko egoera bat izaten jarraitzen du eta beharrezkoa iruditzen zaigu horri erantzun bat ematea, ez? Era berean ere, herrikideen bazaintza horretan arreta jartzea garrantzitsua iruditzen zaigu. Gaixo dauden eta konfinatuak dauden ba, pertsona horiei laguntzeko bitartekoak jarri behar dira. Eta baita ere, kolektiborik zaurgarrienak diren horiei laguntzeko, ez? Ba, adineko pertsonak izan leizkenak, aniztasun funtzionala daukatenak, tratu txarrak pairatzeko arriskuan dauden edo pairatzen ari diren emakume horiek, etorkinak, kaleak bizi direnak, bueno, guzti horrek eskatzen duena da maila lokalean eta instituzio publikoen eta baita ere bolondrosekin kolektibo guzti horiei laguntzeko bitartekoa jartzea, planifikazio bat egotea guzti horretarako. Era berean ere, esan bezala pandemia batean egonik, iruditzen zaigu orain arte jarri den baino arreta handiagoa jarri behar dela osasun fisikoan eta baita osasun mentalean ere, ez? Azken batean, beldur eta ziurgabetasun egoera batean gaude, ziurgabetasun egoera hori gaixotasunak sortu aldigu, konfinamentu egoerak sortu aldigun estes egoera bat eman alda, edo baita ere, geroz eta jende gehiagorengan, herritar gehiagorengan eragin zuzena izaten ari duen ziurgabetasun sozioekonomik hori, ez? Lana galdu dutelako, edo enplegua galtzeko beldur hori badagoelako, edo ertean gaudelako, edo taberna itxi behar izan detelako, edo hainbat arrazoi desberdinengatik. Guzti horrek gure osasunean eragin zuzena dauka eta iruditzen zaigu lehen arretatik eta bitare zerbitzu sozialetatik ere gaur arte jarri zaion baino asko zarreta handiagoa jarri beharko litzaiokela guzti horri. Hirugarren bloke nagusi bezala enpleguarena jarri dugu. Bueno, enpleguarekin denbora daramagu enplegu plan integral bat eskatzen. Ekainean egin genuen ere proposamen bat, bi gobernuei eta patronalei helerazi geniena eta berresten gara proposamen horietan, ez? Era berean ere, lantokietan kutsatzeak ekiditeko prebentzio neurriak hartzea beharrezkoa da eta horren gaineko kontrola egiten jarraituko dugu, baina lantokietan ere gaur egun bizi dugun ziurgabetasun egoera honek, beldur egoera honek sortzen duen antsietateari aurre egiteko eta oso modu nabarmenean osasungintza edo adinekoen zaintza bezalako eremuetan ari diren langile horietan beharrezko iruditzen zaigu prebentzio plan espezifikoak garatzea arrisku psikosozial horietan arreta jartzeko. Laugarren puntu bezala ekonomia lokala bultzatzea. Hemen, eta asteburu honetan zehar, ikusi dugu ostalaritza sektorea nola kalera atera behar izan den, egun bat tetik bestera itxi delako, eta guk eskatzen duguna da ostalaritza pandemia honek kaltetutako sektore, espezifiko sektore propio bat bezala izendatzea. Eta horrek eskatzen duena da horren araberako laguntzak ematea. Horren araberako laguntza publikoak baita ere, aztertu beharko lirateke hipotekak edo alkilerrak ordaintzeko moratoriak, baita ere aztertu beharko lirateke zerga tasak atzeratzeko aukera edo zerga tasak kentzeko aukera hori. Eta hau esan da ere, eta plan bereziak eskatuta, ezin dugu ahaztu ostalaritza sektore bereziki prekarizatua dela, kasu askotan irregulartasun handiak ematen diren sektore badala eta guk bai eskatuko deguna da edozein laguntza publiko jasotzeko baldintza moduan jarriko deguna da enpleguari eustea, kalerapenik ez egotea, erteetan dauden langileei soldatak osagarritzea eta altan emangabe dauden ehundaka eta ehundaka langile horiek egoera erregularizatzea. Guretzako ezinbestekoa da laguntza publikoak jasotzeko enpleguarekin konpromiso argiak eskatzea. Era berean ere, tokiko merkataritzaren aldeko akordioak behar ditugula uste dugu, akordio sozialak behar ditugula, tokiko merkataritza hori bultzatzeko, eta plataforma digitalen aktibitate hori mugatzeko.
Eta azken puntuan, bueno, ba, behar sozial larrienei aurre egiteko, ba, bueno, garraio sistema hobetzea, etxe bizitza bermatzea, osasuna, markatu elikadura, energia, ura horrelako prestazio batzuen bermea sartu dugu.